Mexiko monja, botako dula txupinazoa, pobre handia da, herritarrentzat, hemen edukitzea balatz, eta, bueno, uste dut olatzera agiz konten dago hemen egotea. Bueno, orain, izatzuk emanen dizkigu, eta... Atento, atento, xe! Ez dakit, ez du nekarri, nola da? Sermona bat edo kasu, Pregoia da sermona, ez dakigu zer den, eta jo bere, bueno, hitz batzu prestatu ditu guretzat eta berari pasatzen dio txanda, bale? Eskerrik asko. Unkituta eta esker honez beterik, piztuko dugu aurtengo besten hasierako txupinazoa. Izan ere, aurten betetzen dira 75 urte lehenengo mojak gure herrira etorri zirela. Beraz, ohore honen partaide egiten ditugu. Eta haiekin batera, garai hartan onartu zituzten herritar guztiak ere. Izan ere, izan direlako gara, eta garelako izango dira ere. Bitarte honetan, bat baino gehiago joan dira gure artetik, eta azkenetako bat, gure hermana Mari Carmen. Berak botako zukeen, behar zukeen zuziri hau. Denek ditugu gogoan, baita Palestina ere. Aintzinera ere, herri jator eta euskalduna izaten jarraitu dezagula. Eta udalaren mezuak dion bezala, berdintasunean eta errespetuan oinarritutako bestak izan daitezela. Gora Dona Maria! Gora! Gora gure herriko bestak! Gora! Natalia, ¿qué es tuyo, Rodríguez? Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoak kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.
Eleberri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Eleberri. Eguneroko tensioak arindu eta zure gorputzaren oreka berreskuratu nahi duzu? Reflexologiak zure nerbio sistema zentrala eta periferikoa orekatzen laguntzen du. Presioa zehatzen bidez gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du, osasuna eta ongizatea hobetuz. Reflexologiak onura uniz ematen aldizkizu. Ansietatearekin laguntzen aldizu, estresa gutxitzeko eraginkorra da. Baita odol zirkulazio edo immunitate sistema sendotzeko lagungarria. Gorputzaren funtzionamendu egokia sustatzen du. Zure gorputzak atseden eta arreta merezi du. Etorri oinlurrera eta senti ezazu benetako oreka eta lasaitasuna.